Uztailaren 7 begira langile asko daude, izan ere egun horretan berritu gabeko lan itun gehienak iraungiko dira. Halere, horrek ez du lan hitzarmenen berritze prozesua bizkortu. Hala dio lan harremanen kontseiluak argitara emandako apirileko informazio soziolaboralaren txostenak. 20.000 lagunek baino ez dute lortu lan ituna berritzea, hau da, berritzeko zain zeudenen 4%. Apirilean sektoreko 5 itun baino ez dira sinatu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta enpresetako 33 sinatutakoen ezaugarri bat da erosteko ahalmenaren galera. Zifra gehiago, urte hasieran 487.716 ziren berritu gabeko lan itunekin zeuden pertsonak, martxoaren 31an 472.784 langile eta apirilaren bukaeran 453.502 ziren. Esan ere Euskal Autonomia Erkidegoan metalgintza dela sektore nagusia. 150.000 langile inguru daude lurraldeko 3 itunen menpe. Halere negoziazioak blokeatuta daude. Guztira 377.000 langile daude sektore hitzarmena berritzeko dauden 178 lan itunen menpe. Horietatik 113 hemen negoziatzekoak dira, beste 75 berriz Euskal Autonomia Erkidegoan eragina duten Espainiako itunak dira. Azken horiek zertxo bait errazago berritzen ari dira, 10 daude sinatuta eta 75 sinatu gabe. Oso nabaria da hitzartutako soldata igoera jaisten ari dela eta inflazioaren azpitik geratzen dela hitzarmenen beste ezaugarri bat da lanaldia handitzen ari dela.